Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan Lab sindikatuko Izaskun Juarez etorriko da gure platora. Eta ondoren Nafarroa Berrizaltza plataformako kide den Joseba Konpainsekin hitz egingo dugu. Hala ere, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1935ko abenduaren batean, Woody Allen zinemagile estatu batuarra jaio zen. Gainera, 20 urte beranduago, 55ean, Rosa Parks emakume beltzak ez zion gizon txuri bati bere autobuseko eserlekua lagatu eta horregatik atxilotua izan zen. Eta azkenik, gaurkoa bezalako egun batez, baina 2001ean, Aiko Japoniako printzesa jaio zen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur abenduaren bata asteazkena, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Osasun departamentoak beste fase bat hasiko du aste honetan, txertaketa prozesuan eta 3. dosia emango die 60 eta 69 urte bitarteko taldei eta soziosanitarioei. Une honetan, Nafarroan zainketa intensiboko unitatetan dauden COVID gaixoen 60% ez daude txertaturik. Nafarroak 21.800.000 euro jasoko ditu NES funtsetatik helmuga turistiko iraunkorrak bultzatzeko. Ziriza Kontseilaria eta Lesaka eta Berako alkatek 121 A errepide nazionaleko 5. zatian, Zunbila eta Endarlaz artean egin daitezken hobekuntzak aztertzen ari dira. Navarro Biloslada 2. Hezkuntza Institutua eta Nuestra Señora del Huerto ikastetxeko ikaslek Peio Iglesias eta Leire Urbeltz artistekin batera hiri arteko horma irudi bat egin dute Milagrosan. Nafarroko kontuen ganberak langileen behin-behinekotasuna murrizteko eskatu dio Iruñeko udalari. Nafarroko memoria guneen sarea ahazturaren aurrean. Urgazle eta horrezko kide berriak izendatu ditu Euskaltzaindiak hoietako 6 nafarrak dira. Nafarroko urrezko domina osasunari emateko ekitaldia eta kontzertuak izango dira, abenduaren 3ko ekitaldien ardatz. Nafarroak aintzatetsi du kirol meritua saritzeko dominekin foru komunitatean kirola sustatzeko lanean aritu diren pertsonen ekarpena. Donestebeko mende abesbatza kontzertu eskainiko du herriko San Pedro elizan hortziralean abenduaren 3an. Gaurko komunikabideen azalak aztertzera pasako gara. Diario de Notiziasekin hasiko gara. 69 urteko taldeak eta soziosanitarioek bihartik aurrera 3. dosia jasoko dutela dio titularrak. Argazkian, Unzuek eta Olaizolak kirol merituaren urrezko domina jaso dutela erakusten du eta haien ibilbide eredugarria nabarmentzen du. Horretaz gain, urtebetean, esneko arkumea 120 igo dela jakinarazten du eta txekorra 109. Gai aldatuz, 200 nafar inguruk haiek jakin gabe giba izango luketela aipatzen du azalean. Bestalde, foru gobernuak haudenasari pribilegio fiskalak kendu dizkiola azpimarratzen du. Gainera, ongietorrien amaieren aurrean, mesfidantza eskuinak bakarrik erakusten duela jasotzen du. Eta bukatzeko, Pamielak El Infinito en un Junco lanaren euskarazko bertsioa argitaratu duela iragartzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularra, pasaportea aktibatzeak Nafarroako osasun zentroak are gehiago betetzen dituela da. Argazkiaren bidez, Unzue eta Olaizolari emandako dominen berri ematen du. Bestalde, Iruñeak baluarteko plaza konstituzioari eskainiko diola aipatzen du. Horretaz gain, sare publikoko ikasle bakoitzeko 6.840 euro izanen direla jakinarazten du, eta 3.850 itunpekorako. Eta azkenik, Brauliok beste proiektu batzuk baztertu eta 2026 arte sinatu duela nabarmentzen du gaurko azalean. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak EAEn pasaportea ezartzea baimentzen duen osasun larrialdia azpimarratzen du. Argazkiaren bidez, 30 urte geroago, delirium tremens lan berri batekin datorrela jakinarazten du.
Gainera, EPPK-ren urratsei aho batez egindako errekonozimendua ere nabarmentzen du egunkari honek. Horretaz gain, epai batek Metro Bilbao substantzia kantzerigeno bat kentzera behartu duela aipatzen du. Eta bukatzeko, Netflixek eta gainerakoek ez dutela hizkuntza gutxituen 6% kuotarik bete beharko jakinarazten du. Jarrai dezagun berriaren azalarekin. Titularrak dioenez, Jaurlaritzak osasun larrialdia ezarriko du berriz, 3 hilabeteren ondoren. Argazkian, indarrez itzultzen diren delirium tremenseko kideak ageri dira. Bestalde, iparraldean, langabezia saria lortzeko baldintzak zorroztu dituen erreforma indarrean sartu dela jakinarazten du. Gai aldatuz, Elisabet Bigarrena estatu buruzagitzatik kendu eta Barbados errepublika bihurtu dela nabarmentzen du. Gaurko azalean, gainera, Anari Alberdi musikariari eskaintzen dio tartea. Eta amaitzeko, Madrilek atzerriko plataformei ez diela hizkuntza gutxituen kuotarik eskatuko azpimarratzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak dioenez, Nafarroan ziuetan dauden gaixoen 69% ez dago txertaturik. Bestalde, webgune batek Nafarroako memoriaguneak bildu dituela aipatzen du. Eta azkenik, 60 eta 69 urte bitarteko herritarrek eta langile soziosanitarioek bihartik aurrera 3. dosia jasoko dutela jakinarazten du. Joan gaitezen orain, gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak ikustera. Gaur, asteazkenean, goizean goiz, hodeiak ugarituz joango dira, eta zerua lainotzen joango da iparraldetik hegoaldera. Hego mendebaldeko haizea ibiliko da orduan. Kantauri isurialdean euritara joko du, eta goizak aurrera egina ahala prezipitazioa hegoaldera zabalduko da. Zaparradak mardulagoak izango dira egunaren amaieran, eta trumoitsuak izan daitezke Kantauri isurialdean. Arratsaldea aurrera joan ahala elurkota jaitsi egingo da, eta egunaren amaieran 1000 metro inguruan kokatuko da. Haizea mendebal ipar-mendebaldetik finkatuko da, eta zakar ibiliko da kostaldean. Temperatura maksimoek behera egingo dute. Eta bihar, egunaren lehen partean gogotik egingo du, batez ere Kantauri isurialdean. Bertan, gainera, trumoi ekaitzak jo dezake txingorrarekin batera. Elur kota goizean 800.000 metro inguruan egongo da. Arratsaldetik aurrera euri gutxiago egingo du eta aterruneak luzeagoak izango dira. Horretaz gain, elur kota igotzen joango da. Temperaturan ez da gora berandirik izango eta leku gehienetan ez dira 10 graduak gaindituko. Ipar mendebaldeko haizea ibiliko da, zakar kostaldean eta Ebro ibarrean. Orain, Lab sindikatutik Izaskun Juarez etorri da gure platora. Kaixo, Izaskun? Kaixo. Zer moduz? Ongi. Bueno, gaur egun mugitua, ez, zuentzako? Bai, hala da, bai. Goizean mobilizazioa izan dugu, gehiengo sindikalaren, Euskal Gehiengo Sindikalaren aldetik, eta arratsaldean badugu beste zita bat 6etan, así que, bueno, espero dugu... Alde batetik bestera, ez? Bai, egun potentea, baina ongi, pozik. Eta, bueno, pixkat ez, aldarrikatzen duzuena edo da, pentsio eta lan erreformaren aurkako mobilizazio batzuk dira, ez? Bai, uste, bueno, aldarrikatzen duguna hori, lan eta pentsio erreformak horiek bertan bera geratzea, ez ematea inolako murrizketarik gehiago, eta lan eta bizi baldintza duin batzuk izaterako, bueno, pues ere bai burujabetasuna behar dugula, eta bueno, bide horretan batu gara hainbat sindikatu eta eragile sozial, eta hori da bai lehen nagusia. Gaina ez, eragile sozial asko atxikitu zaizkizue, eta sindikatu askok egindako deialdia da denek batera. Bai, badaramagu ja, elkarlan polita egiten adesaintzu horretan, eta oso garrantzitsua da, ez, bakarrik ez geratzea lan munduaren arlo horretan, olako borroka, baizik eta gizarteratzea, zen azkenean gizarteari eragiten dizkioten murrizketa dira, langile herria garen heinean guztioi dagokigu ere bai borrokatzea eta kalera ateratzea, eta gaurko eguna lehenengoa, eta espero dugu ziklo berri gehiago irekitzea bai.
Eta, bueno, zer suposatuko dute erreforma hauek, ez? Zergatik zaubiltzate honen kontra? Bai, bueno, pentsioen, 2008tik ona, bai, eman ziren, bai, pentsioen erreforma egin zen, bai, lan erreformarena, eta, bueno, eskatzen ari diguna dira, erreforma horiek bertan bera geratzea. Madriletik hori egitearen oso urrun daude, eta, bueno, ikusten ari dugun, oraintxe bertan sinatu berri duten Madrilen pentsioen erreformaren zatitxo bat edo hankatxo bat, eta horre ikusten da murrizketa handiena udaberri aldera izango dena, eta hor bai izango duen eszenatokia edo guk aurre ikusten duguna bintza da izango dula hori sistema pribatu baten aldeko joera, gehiago lan egitea, urtez gehiago lan egitea, pentsio gutxi batzuk izatea, eta gainera ze baldintzatan egiten dugun lan, ez? Eta horrek pixkatxo bat lagundu erreforma laborala ez dela derogatzen, eta, bueno, guk uste dugu, hori, Madrilen erabakitzen ari dituztela eta hartzen ari dituztela oso erabaki potoloak, hurrengoa markatuko dituztenak, eta laben gure aldarria da, guazen egitera Euskal Herrian, Madrilen ezin dena, ez? Badakigu zein den Madrilgo borondatea, eta gu intzitzen dugu Euskal Herrian eta Euskal Herrirako marku espezifikoak izatea, eta bertan erabakitzea Euskal Langileon etorkizunak, bai. Eta egoera aldatzen ez bada, zerekin aurkituko gara, ez, datozen hamarkadetan? Beno, pues, topatuko dugu, eta, bueno, orain pandemiarekin oso argi geratu da, ez, gaude, krisi baten, etengabeko krisien joera batean, eta topatuko gara, hori, aurrekontu batzuk sinatu egin direnak ere bai, ez dutenak lehenesten langile klasearen interesak, jartzen ari dutena erdigunean ez, zaintza orain pandemiarekin ikusi dugu, ez, lan esentzialak, ze jatorra langile guzti hauek, eta gero ikusten dugu, hori, Europar funtsak etorri direla, dirua ez da joango langile hauentzako, ez da inbertituko zerbitzu sozialetan eta publikoetan, guztiz kontrakoa, eta joera ematen du, hori, diru publikoa patronalaren eskuetan jarriko dutela, eta gainera privatizazio eta erabiliko dutela, ez? Hori nahi adina murrizketak egiteko, osasunean, osasungintzan, hezkuntzan, bueno, dauke un poco barra libre, ez, esaten den bezala, eta hori da planteatzen ari dutena, eta hori da gu ikusten moduan, ez, eta uste gu intzitu behar dugula. Eta nola aurre egin, ez, edo nola intzitu? Bai, eta orduan antolakuntza honetan, ez, guztio poliki-poliki kalera ateratzen aldarrikapen zehatz hauekin eta beste askoz gehiago, ez, bakarrik ez da lan munduan geratzen, hori, ikusten dugu Europar funtsak bai, oso ongi, baino zertarako dira, ez, HTA finantziatzeko, hori ez dugu nahi, ez, dena dago elkarlotuta, eta orduan, gu maiatzan esaten genuen, ez, greba orokor baten falta ari dela, edo borroka ziklo baten falta, eta, gu bide horretan, gaurko mobilizazioak kokatzen dugu bide horretan, eta hemendik aurrera, espero dugu jende gehiago batzea eta horretan jarraitzea. Eta somatzen duzue herritarren artean edo ez, gizartean mugimendu hori sortzen ari dela? Kostatzen ari da, aktibatzea, bai, zen azkenean izan gaituzte ere bai hor itxita, ez, eta pandemiarekin, eta oso eszenatokia arraroa da, azkenengo greba horretatik honakoa, baina, bai, badaude gogoak, ez dago beste, ikusi behar, bai, negoziazio kolektiboak blokeatzen ari dituzte, borroka pilo ematen ari dira lantegietan, gizarte mailan, gasolinaren prezioa, janariaren prezioa, argindarraren prezioa, nola ari diren dena igotzen eta gure bizi baldintzak txikitzen ari dira. Azkenean lan egiten ari dugu baldintza oso kaskarretan eta zertarako, miseriara kondenatzen ari gaituzte. Garrantzitsua da, ez? Bai, eta ni uste du jendea ja nabaritzen ari duela hori somatzen bai. Eta, goizean zuek labetik, ez, komunikatu bat irakurri duzue zuen partetik, eta zein zen ideia nagusia edo zer azpimarratuko zenuke horretatik? Bai, erabaki oso garrantzitsuak hartuko direla, eta baditugu 3 ardatz eta jo puntu, ez, erabaki horietan direla pentsioen erreforma, ez dituzte bermatzen 1.400 euroko minimoko pentsioak, eta ez dituzte pentsio duin batzuen
baterako bermerik ematen ari. Bestetik lan erreformaren ez dutela derogazioa egingo, eta guk aldarrikatzen ditugun 1.400 euro gordin soldata minimokoa ez da bermatuko, ez da ere 30 orduko lanastea. 30 orduko lanastea dagoen lana guztion artean banatzeko, bizi baldintza batzuk ere hobeagoak izateko, eta 30 ordu horien barruan ere gehitzen dugu zaintza lanen aitorpen hori, ez? Beti ezkutuko ekonomia horretan daudela eta gehiengotan emakumeen esku geratzen direnak. Eta gero aurrekontuena, Europar funtsak ditugu, aurrekontuak sinatu dira eta noren mesedetan jarriko dituzte diru publiko hori eta ze interesekin, ez? Eta bermatzea langile klasearen interesak eta lehenestea bizitza horiek gure helburua dela, gure lana badela ere bai. Ezin gara ertza ere geratzen begira hor Madrilen zer egingo duten, guk uste dugu Euskal Herrian inziditu behar dugula eta hor parte hartzea eta antolatu behar garela eta kalera atera, eta hori da gure mezua, tokatzen zaigula kalera ateratzera, ez dela utopia bat, Euskal Herrian eskatzen ari duguna, borondate politikoa aldin badago errealista da, ezin dena edo utopia bai izango litzateke mantentzea gaur egunean bizi garen sistema hau mantentzen jarraitzea orduan. Eta orduan esango zenuke momentu honetan, momentu garrantzitsu batean gaudela? Bai, gaur izan da lehenengo aldia guztio batera, azaroan pentsioen manifestazioak eta mobilizazioak ere izan genituen, azaroaren 13an, baina gaur bai da guztio batera, ez, deialdi hori bateratu egiten duguna, eta hemendik aurrera ea borroka bide horri bat dugula, eta gu prest nahi duten guztiekin lan egitera eta kalean egotera. Eta gainera deialdiak ez, Hego Euskal Herriko zonalde desberdinetan egin dituzue? Bai, hiriburutan eta gero bai herri eta eskualde desberdinetan, eta arratsaldekoak nola ateratzen diren, bai. Helburua da ez, azken finean toki guztietara heltzea pixka bat eta eremu desberdinetan ere jendea mobilizatzea, aktibatzea. Bai, eta joan garela pizkatxo bat hiri edo esparrua handietara, baina hori, helburua herriz herri, auzoz auzo, borrokak piztea da, azkenean guztiok ditugu, ez, gizarte mailan jasaten ari ditugu eraso hauek, eta gero lan munduan ere bai, lekuz leku borroka asko daudela, hortik ere hastea eta orokortzea. Eta nola baloratuko zenuke kasuntan ez, Nafar gobernuak eta Eusko Jaurlaritzaren jarrera gai hauekiko? Oso eroso daude, zen Madrilen hartzen ari dituzte erabakiak, eta haiek hemen ez dute egiten egin beharko dutena, ez? Esan dezakegu alde batera begiratzen ari dutela, esaten dutela bai, herriagatik, baina demostratzen ari dutena hori ez da egia. Eta uste dugu bai patronala interpelatu behar dugula, instituzioak ere bai, eta ez bakarrik interpelatu, baizik eta presionatu behar ditugu guztion artean, ez? Zeren oso eroso daude, dituzte hor aliatu batzuk elkarrizketa sozialen mailan UGT eta komisiones direla, eta erosotasun horretatik atera behar ditugu. Eta hori bakarrik presio sozialaren bidez lortuko dugu. Orduan jendearen esku dago, ez? Pixkat nolabait esatearren. Eta garrantzitsua da, ez? Norbera konturatzea agian ere, aportatu dezakela edo zerbait egin dezakela, ez? Bai, gugatik hasita, kolektibora, gainera hori kolektibo ezberdin ugari batu gara horretarako, orduan, ditugu milaka arrazoi eta helburu bakarra hasik horretara. Eta nori egingo zenioke, ez? Gonbita arratsaldeko mobilizazioetan parte hartzeko? Herritar orori, langile herria garen heinean, azkenean, ez, gure bizitzak baldintzatuko dituzten erabakiak hartu behar dira, hartzen ari dira eta hartuko dira, eta momentua dela Euskal Herrian inziditzeko, eta berez, langile garen heinean, pentsionista garen heinean, feminista, gaztea, garen heinean, guztio badaukagu zer borrokatu eta bidelagun elkartuko garela hor kaletan. Orduan gaur ez, izan da lehenengo mobilizazioa, eta etorkizunera begira ez dakita asmo argiren bat zuen edo zerbait planeatuta? Momentuz ez, badago hor greba orokorraren ideia eta bide horretan jarraituko dugu. Hori, borroka ziklo bat irekitzea Euskal Herrian
eta horretan jardungo gara. Bueno, orduan ikusi beharko dugu, ez? Zeintzuk izango diren, Hori da. ea nola doazen gaurkoak ere, Bai, eta etorkizunean ea ze suertatzen den edo. bai. Ba, ez dakit bukatzeko, ez dakit mezuren bat edo bidaltzea gustatuko litzaizuken guztionen arira. Bueno, aipatu duguna, ez? Osea, gure potentziala dugula, kaleratera bar garala, 1000 arrazoi ditugula, eta egin dezakegula, Euskal Herrian lortu dezakegula, Madrilen ez dutena egin nahi, eta 11 alditan erakutsi dugula herri honetan borrokaren bidez lortu ditugula helburu handiak, eta, bueno, badela garaia berriz ere kalera ateratzeko. Primeren. Ba, mila esker, Zuei. asko etortzeagatik, eta oso ongi joan doia guztia, beste bat arte. Vale, mila esker. Udalerrietako albistetara pasako gara. Etxaurin, abenduaren 3an, Atarrabiako abesbatzaren kontzertua egongo da eguerdiko ordu batetan elizan. Eta bestalde, abenduaren 5ean, Ibaian Gorako banatzailearen zerbitzua eta mantentze lanak direla eta hornidura elektrikoa eten egingo da goizeko 8:30 15 minutuz. Eguesibarren, bizitza pertsonala, familia, lana eta komunitatea uztartzeko aparteko laguntzen deialdia berriro ireki dute abenduaren 31 arte. Informazio eta baldintza guztiak udalaren webgunean kontsulta daitezke. Horretaz gain, Eguesibarko udalak telelana eta modernizazio saria jaso du. Zenis 2021 sariek udalak pandemian egindako lana aitortu dute. Eta Eguesibar izan da baloratu diren 52 administrazioen artean irabazleetako bat. Eta gainera, Eguesibarrekin bukatzeko, bihar goizean zehar ekintzailetza suspertzeko jardunaldiak egingo dira. Nafarroako enpresa sektorean ezagutza sustatu eta sinergiak sortzeko asmoz. Sarrigurengo salestarretako multimedia aretoan burutuko da. Eta bertan, besteak beste, nazioarteko enpresa ezagunetako ordezkariek hartuko dute parte. Iruñeak 2021ko hiri hezitzailearen nazioarteko eguna ospatu du hiri arteari buruzko lankidetza proiektu bati buru emanez. Navarro Biloslada BHIko DBHko ikasleek eta Nuestra Señora del Huerto ikastetxekoek horma irudia margotzeari ekin diote non eta Taxoare eta Katalunia kaleen arteko elkarguneko biribilgunearen azpian dagoen oinezkoendako plazan. Peio Iglesias eta Leire Urbeltz artisten gainbegiradapean. Horma irudiaren sormen prozesua ikastetxeetan bertan egindako lantegien bidez gauzatu da. Iruña ez zen egun batean eraiki izenburua duen horma irudiak hiriaren iraganaren, orainaren eta etorkizunaren arteko loturari buruzko hausnarketa planteatzen du. Maila historiko-artistikoan eta paisaiaren, arkitekturaren eta gizakiaren arteko harremanaz bezain batean. Artistek hiriko elementu arkitektonikoekin kolaxak egitea proposatu zieten ikaslei. Hala nola, erraz ezagutu daitezken Iruñeko iturri, eraikin edo monumentuekin. Eta horien bidez osatu dute irudikatzen hasi diren horma irudiaren diseinua. Kaixo, Joseba, zer moduz? Kaixo, egunon? Ederki, esango dugu. Bai, ez? Zuek Nafarroa Berri Zaltxatik komunikatu bat edo atera duzue pixka eta abenduaren 3aren arira, ez? Eta hor zer da esaten duzuena edo ze aldarrikatzen duzue egun horri begira? Iruditzen zitzaigun azken urte luzeetan kenduta herri mugimendutik egin diren ekimenak egon direlako eta egun oraindik mantentzen direlako. Bat aipatzea arrenez, Orreaga Fundazioak
urtez urte egin duen lana, egun hau abenduaren 3koa aldarrikapen egun bat izateko, baina egia da urte luzeetan batez ere eremu instituzionaletik nafartasunaren irudi, guretzat gris bat eman dela, ez? Eta guk aldarrikatzen duguna da bestalako nafartasun bat, guk aldarrikatzen dugu Nafarroarentzako burujabetza, nafartasun berri batetik, ez? Eta aldarri hori, nafar izaera berritu hori, egin batean beti egon dena, loturik dago guretzako funtsezkoak diren aldarri batzuekin, eta Nafarroa berdin zaleago batekin, Nafarroa euskal zaleago batekin, eta azken finean Nafarroa burujabeago batekin, edo Nafarroa burujabe batekin. Orduan hori da, baliatuko duzu ez, Nafarroa hori aldarrikatzeko. Bai, eske guretzako, badakizue ongi Nafarroa Berriz Altxa ekimena jaiotzen dela, zutabe ideologiko batzuen baitan, efemeride historiko batzuen 500. Urtemugarekin, ez? Hain zuzen ere, Noaingo bataila eta Amaiurko Gazteluko gertakariak. Baina bi pasarte historiko horiek atzean dutena da Nafarroaren burujabetzaren galera, ez? Gertakari horiek konkistarekin batera galera hori ekarri zuten. Eta guk, noski, Nafarroa burujabe bat aldarrikatzen dugu 21. mendean, baina ez bakarrik iraganean estatu burujabe bat izan ginelako, baizik eta batez ere 21. mendeko Nafarroan aurrean dituen erronkei aurre egiteko, esaterako gizarte justuago, justizia sozialean oinarritutakoa, berdinzaleago bat lortzeko, iruditzen zaigun ezinbestekoa dela Nafarroak bere burujabetza berreskuratzea. Bere, nolabait, erabakimen osoa izatea, aurrean dituen erronka guztiei aurre egiteko. Eta horren berme bakarra da burujabetza berreskuratzea. Hortaz, guretzat ez da nolabait iragan loriatsu baten aldarria egitea, duela 500 urte pasazena, baizik eta aurrera begirako ezinbesteko berreskuratu beharreko lanabes bat. Hori da guretzat burujabetza eta hori aldarrikatuko dugu. Vale, eta burujabetza hori berreskuratzeko orduan, ez? Zeintzuk izango lirateke edo pixkat pausoak esan dezagun? Begira, hor ezagun misteriorik. Burujabetza berreskuratzeko behar ditugu gehiengo berriak sortu. Eta behar dugu burujabetza berreskuratzeko burujabetzaren inguruko eztabaida kalean egotea. Eta orduan guri dagokigu, herri mugimendu bezala, herri ekimen bezala, aldarri hori kalera eramatea, eta ahalik eta jendarte zabalenaren aldarri bilakatzea. Eta horretarako zer egin behar da? Behar da burujabetzaren aldeko diskurso potente bat izan, behar da herri mugimenduko eragile guztiekin burujabetza faltaren problematika hau sozializatu, eta noski, ahalik eta jende gehien mobilizatu helburu horien baitan. Eta Nafarroa izango da burujabe, batez ere eta nagusiki, Nafarrok hori aldarrikatzen badugu, edo hori da gutxieneko premisetako bat, ez? Orduan, gure nahia, eta ezagit, gure helburua da, burujabetzaren aldarri hori ahalik eta herri sektore zabalenetan txertatzea. Vale, eta pixkat ez, horrekoan ekainean, manifestazio bat, eta jendeak koberturatu zen, eta orain, abenduaren 3 honetan, zer espero duzue? Abenduaren 3 hau Nafarroan jaieguna da, baina, iruditzen zitzaigun
nolabait, herri mugimendutik azken urteetan egon dela deialdi bat egin dena, guretzat bai nafar soberanismoak egin behar du hausnarketa bat, egun honekin, eta benetan iruditzen zaigu aukera bat dagoela egun hau pasatzeko izatera nafar burujabetzaren aldarrikapenerako eguna, ez? Nolabait, nafar nortasun berritu horretatik abiatuta. Orduan aurten, horretarako guretzat ere importanteak dira gure ikurrak baliatzea. Guk deialdia luzatu gu, dagoeneko herri mugimendutik luzatu diren deialdi horietan parte hartzera, egongo direlako ekimenak. Eta gero, dei egin dugu ere burujabetzaren simbolo gisa nafarikurrak kokatzera, balkoietan. Eta, noski, hau da, Nafarroaren egunerako egiten dugun proposamen bat, baina aurrera begira guk ere planteatuko ditugu ekimen gehiago eta aukera emango diogu gizarteari edo hala nahi duten herritar guztiei kalera ateratzeko nafar burujabetzaren defentsan. Gainera, urten zentratu zarete asko noaingo gudu horretan, ez? Eta imaginatzen dut datorren urtean Amaiurren zentratuko zaretela. Bai, hori da. 1522, 2022, beste ziklo historiko bat beteko da, kate berdinaren beste begi bat izango da, eta horretarako iraila zeroztik lanean ari gara, Amaiur, oroar, Baztango, elkarte instituzioekin, lanketa eta irakurketa konpartitu bat eginez, adierazi digute jada gainera, seguruena euskal ikonografian Amaiurrek noainek baino askoz kokapen nabarmenagoa du, eta horren lekuko da, beti egon dela nolabaiteko euskal peregrinajea Amaiurrera, ezaguna dira egindako indusketengatik, kokapenarengatik, monolitoarengatik, faktorez berdinak daude, eta 500 urte beteko diren honetan, jada bisitari kopuruan nabarmen handitu dela komentatu digute, eta tendentzia hori ziurrena datozen hilabeteetan indartuko da. Gustatu ala ez, Amaiur euskal simbologian kokapen berezia badauka, garrantzia badauka olako gertakari historikoek nortasun kolektiboa ematen digutelako, azkenean bertan ehundaka nafar gudari batzuk independentziaren defentsa egiten dute, eta kate horreri jarraiki, guk aldarri hori ozen aldarrikatu nahi dugu 21. mendean. Orduan, momentuz ezer zehatza ez badago ere, edo iragarri daitekeen ezer zehatzik ez badago ere, bai esango dugu ekimen potente bat prestatzen ari garela, milaka pertsona bildu nahi ditugula, berriz ere, 2022an nafar burujabetza aldarrikatzeko. Eta aukera hori emango diogula nahi duten herritar guztiei. Orduan itxaron behar dugu, gure informazio gehiago eman arte, baina behintzat badakigu hori 2022an ekintza potolo bat antolatzeko asmoa duzuela. Bai, nahi baduzu esklusiba emango dizuet eta ekainerako izango da, zehaztapen gehiago ez dago, baina gutxi gora bera iaz egin genuen bezala, ekainarekin mobilizazio potente bat, aurten hori bai, pixka bat ezberdina izango da, dimentsio eta zabaltasun gehiago eman nahi diogu, eta horretan ibiliko gara buru-belarri urtarriletik ekainera, eta horri emango dizkiogu ditugun orduak. Primeran. Orduan, aipatu duzu ez, somatzen ari dela pixka bat bisitari gehiago doazela ere Amaiurrera, eta hori ere positiboki baloratuko duzuen zerbait izango da, ez? Bai, zalantzari gabe delako adierazpide bat, data hori, toki hori, 500. urte mugarekin nolabait
pisu eta ezagutza berezia duela. Agian galdera hori luzatu beharko genioke Amaiurreko herritarrei, nik uste dut puntu bateraino eta hola adierazi digute guri, kontziente dira ze tokitan bizi diren eta ze balio historiko, sentimental, kulturala duen, pues holako gertakari historiko bat bizi izan zuen herri txiki batek, eta nolabait kiroltasunez bizi dute 2022an izango duten inbasio txiki edo handi hori. Guk hori bai, bertaratuko diren herritar guztiei eskatuko diegu bertako biztanleei errespetuz eta tokia zainduz egitea. Bai, noski, baina behintzat esan nahi duez, jendeak badakila data horretan zer gertatu zen. Edo behintzat zerbait gertatu zela. Bai, nik uste dut, noski guk ere egingo dugun lanaren baitan, izango da gertakari horiei argia ematea, ez? Zer pasa zen, 1522an Amaiurko gazteluan, ez? Zergatik otortu zirenan nafar gudari batzuk eta zer defendatu zuten, baina hori monolitoan bertan, ez? Jartzen du Nafar independentziaren alde borrokatu zirenei betiko argia, ez? Eta, argi hori 21. mendean argitu dadila eta albaldin bada bide eman diezaiola nahiko genukeen prozesu konstituziogile edo soberanistari. Agian argi horrek balioko du lehen aipatu duzunez, Nafarroa gris hori argitzeko. Noski, eske aldaketa Nafarroan soberanismotik etorriko da, baina ez bakarrik, baina uste dut ez dela izango Nafarroari edo Euskal Herriari aldaketa ekarriko dion bakarra esan nahi duana da, soberanismoa pizten ari da Europako txoko ezberdinetan, estaturik gabeko nazioetan, soberanismoa gero eta gehiago indartzen ari da, eta toki guztietan baliagarria izaten ari da ofentsiba neoliberalari eta faxismoaren ofensibari aurre egiteko. Hau da, Europan zehar indartzen ari diren prozesu soberanista guztiak ezkerretik indartzen ari dira. Eskubideetatik, zerbitzu publikoetatik, hortik indartzen ari dira. Ez dago prozesu soberanista bakar bat Europan indartu dena termino atzerakoietan ideologikoki faxismoa sustatu duena, prozesu guztiak indartu dira ezkerretik eta gurean Euskal Herrian eta Nafarroan uste dugu berdina dela, ez? Soberanismoak ekarri nahi ditu eskubide gehiago, ekarri nahi du zerbitzu publiko gehiago eta uste dugu hortik indartuko dela prozesu herritar bat. Orduan, Europan ematen ari den joera horrek nolabait indartzen zaituzte edo itxaropen gehiago ematen du? Pensatzen dut olatu horren parte izan behar dugula. Uste dut historikoki ere Nafar eta Euskal independentismoa oroar horren parte izan dela, urte askotan izan dela izindari. Orain agian tokatzen zaigu pixka bat trenean atzerago joatea, baina baita ere esango nuke iniziatiba ezberdin ugari sortzen ari direla, maila guztietan. Guri interesatzen zaigu herri sektoretatik datozenak, hori delako gure jokaleku nagusia, baina ez dakit maila guztietan etortzen diren burujabetzaren aldeko ekimen guztiak guretzat pozgarriak dira. Denon artean lortu behar dugu txertatzen Nafar burujabetzaren inguruko eztabaida imaginario kolektiboan eta batez ere egunerokoaren eztabaida politikoan, eta horretarako kalera atera behar dugu hori aldarrikatzera. Dena hemen ez, agian gertuen Kataluniako eredua edo izan dezakegu, eta horrek ere pixkat agian utzi du, ze zailtasunak edo trabak egon daitezken, eta horrek agian ez du pixkat giroa makaltzen edo ala alderantziz, ez dakit zer esango zenuke.
Bueno, ez dugu pensatzen, prozesu bakoitzak dauka bere bidea, ez dut uste kopia-pega bat egin behar dugunik, ez katalanek egin dutenarekin, ez eskoziarrek segitu duten bidearekin, lurralde, agian guk momentu honetan, batez ere Nafarroa garaitik eta Euskal Herritik, katalanak bizi diren estatu bereko kide garenean, jakin dezakegu zein izan daiteken estatu espainolaren erantzuna, ez? Bueno, nik uste dut erruz ezagutu dugula euskaldunok, ez? Zein den erantzun mota hori, baina, bueno, horrik inondik inora ez du ez makaltzen, ez ezagit, atzera egin arazten Nafar soberanismoa, uste dut ondo ezagutzen ditugula, sinetxi behar dugula gure indarretan, gure gaitasunetan, eta uste dut optimismo horrekin atera behar dugula diskurso aurrera zale eta ausart batekin, inolako konplexurik gabe burujabetza aldarrikatuz. Primeran. Bueno, orduan ez, orain momentuz abenduaren 3 izango da, horrela data garrantzitsua, eta gero argi dago gehiago etorriko direla ere, azken finean 2022 urte markatua ere izango da, ez? Bai, eta, bueno, aipatu duana, ez? Justo 500 urte borobil beteko dira gertakari horietatik, baina, bueno, guretzat hori argudio bat da, bale? Baina ez da argudio definitiboa, horrekin esan nahi duana da, Nafar soberanismoa, burujabetzaren aldarrikapena, gelditzeko eta presente egoteko etorri den aldarri bat, edo bazegoen aldarri bat badela, eta gure lana dela datozen urteetan, datorren hamarkadan, burujabetzaren aldeko olatu hori, ahalik eta handiena, zabalena eta eraldatzaileena izatea. Bai, ez dela mugatzen, ez? Urte konkretu hauetara, baizik eta zabaltzeko asmoarekin sortu den. Baliatu duzuela ez, data hau sortzeko eta zabaltzen joateko. Horixe baietz, bai, gure asmoa da, aldarri hori mantentzea urteetan zehar eta presente egotea. Urte batzutan egongo da modu batez, edo gu bezalako berri ekimen batekin, eta gu ez bagara beste batzuk izango dira lekuko hori hartuko dutenak, baina gero eta presenteago egon behar du soberanismoak, benetan determinantea izan arte, eta benetan lortu arte marko burujabe bat, erabat burujabe eta askea izango dena. Baina ez dakitez agian amaitzeko zerbait faltatu izan den, esateko horrela garrantzitsua dena aipatzea, ala bestela ze mezurekin gustatuko litzaizuken bukatzea. Besterik gabe, nik uste dut esan beharrekoa esan da dagoela, besterik gabe animatzea jendea ez bakarrik abenduaren 3an burujabetzaren aldeko aldarria egitera, baizik eta toki guztietan eta une oro mantendu beharreko jarrera bat dela, noski gonbidatzen ditugula Nafar guztiak egun horretan Nafar ikurra balkoietara eramatea, ikur horrek simbolizatzen duelako edo adierazten duelako Nafar burujabetzaren aldarri hori, baina esandakoa, aukera izango dugula datozen hilabeteetan elkarrekin lan egiteko, burujabetzaren aldeko bide horretan misteriorik ez dagoela, aski ongi ezagutzen dugu euskaldunok lan egin beharra dagoela aurrera egiteko, eta guri dagokigula lanerako eta borrokarako esparru eta eskaintza horiek luzatzea, eta orduan dei egiten dugu datozen hilabeteetan bat egiteko Nafarroa Berrisaltza herri ekimenarekin, laguntzeko egingo ditugun ekimenetan, eta herriz herri burujabetzaren aldeko aldarri hori zabaltzeko. Primeran, mila esker, Joseba, gurekin hitz egiteagatik, beste behin. Mila esker zuei, Salva Telebista, horren esku zabal jokatzeagatik eta gure berri izan nahi izanagatik. Noski, hurrengoan ez, albisterekin, zatozen itxarango dugu, ze aurkezten duzuen.
Horixe baiet. Eskerrik asko eta ongi segi. Zuei. Beno gaurkoz hau izan da guztia. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.